Guztiok dakigunez, aurreko larun batean, bizitatik ateratzen zegoelarik, gure auzokidea Nagore Mujika atzilotu zuen Guardia Zibilak Alicanten. Gaur goizean, epailearen aurretik pasa ondoren, espetxeratua izan da fidantzarik gabe, 82ko sumario batengatik. Datozen orduetan, Soto del Realera eramango dute. Gertakari hauen aurrean, Deustuko ezker abertzaleak ondorengoa salatu nahi du. Hasteko, atziloketaren zentzugabekeria eta krudeltasuna. Nagore bere betiko etxean bizi da, bere familiarekin eta egunero lanera doa. Eta guzti hau jakin bazekiten. Zergatik ez zuten Audientza Nazionalean zitatu eta zergatik atzilotu zuten etxetik 700 kilometrotara zegoenean alaba txikiarekin dispertsioaren krudeltasunaz aprobetxatuz? Bigarrenik, nola da posible 84. urtetik zegoen atzilotze agindua 20 urtez kajoi batean sartuta egon ondoren orain ateratzea? Erantzuna argia da. Euskal Herriak egin nahi duen konponbiderako prozesuaren aurrean estatuaren estrategia errepresioa eta mendekua da. Ziurrenik ez da kasualitatea izango etaren borroka armatuaren etete definitibotik 3 urte betetzen direnean Euskal Herritar bat espetxeratzea. Baina ezker abertzalearen apostua sendoa da, eta bake definitiboa, normalizazio politikoa eta herri gisa dagozkigun eskubideak eskuratzeko bidean jarraituko dugu, Nagorek orain arte egin duen bezala. Azkenik, gure babesa eta elkartasun osoa helarazi nahi diegu Nagoreren alabei, gainontzeko zenide eta lagunei eta etxetik 700 kilometrotara bahituta duten Juankar bere bikotekideari bereziki. Eta nola ez, zuri Nagore, animo familia, zuekin gaude!